Sartzerakoan etorkin guztiak behar dute erakutsi haien atzmarka. Ta gero, barne hortan gune kantolatua da. Gune batean badira adin txikikoak, gune batean badira asiloa errefusatu zaienak, eta multzo batetik bertzera joateko, ba, erakutsi behar dute hor ere dokumentu teknologiko bat, edo dena da hola, gero dronak hor dira, kamarak etengabean guztia filmatzen nahi direnak, Atenas egian badaolako gune bat aski, belugeagia dena, non dena pantaila badiran eta handabil jendea ba, kontrolatzen, barne hortan gertatzen den dena.